batu internazionalismorantz. Heldu dira Askapenaren brigadak. 25 urte eta gero, martxan da aurtengo brigaden kanpaina. Urte berezia da noski Askapenarentzat. Aurten 25 urte betetzen baititu bere sorreratik. Internazionalismoa ulertzeko modu propioa sortu zen orduan. Joan etorriko elkartasunean oinarritua. Euskal Herriko askapen sozial eta nazionaletik abiatu, eta gainerako herri langile eta herri borrokalariekin elkartasun eta xamurtasunezko zubilanak eraiki eta bideratuz. Herriok elkarri kasi, babestu eta indartzeko beharra baitugu. Bestea beste, batzen gaituena gauza bera baita. Zapaltzen gaituen sistema alegia. Sistema kapitalista imperialista. Honegatik jarri ginen Nikaraguako su iraultzaileari begira. Askatzen ari zen herri bakoitza, aurrera pauso ikaragarria zelako mundu mailako indar korrelazioan. Horregatik, hasi ziren Askapenako kideak bertara joaten. Lehen brigadak sortzen. Geroztik, milaka lagun izan dira, munduko hainbat txokotara heldu direnak. Euskal Herria eraman eta munduko txoko bat Euskal Herriratu dutenak. Izan ere, formazio bikaina da brigadak. Gainerako prozesuetatik zer ikasia beti dagoelako. Herri edo prozesu bakoitzaren aldeon edo kontraesaren jakitun egiteak geurea bera aberastu egiten baitu, ezbairik gabe. 25 urteotan, eginiko ibilbideari gutxieneko errepaso bat ematearekin batera, gaurko agerraldian brigadek duten balioa azpimarratu eta bide honetan aurtengo brigaden kanpainari hasiera eman nahi genioke. Aurtengo udan beraz, hainbat izango dira besarkatu nahi genituzken herri eta prozesuak. Hala nola, ekialde hurbilean dugun Palestina, mundu mailako garrantzia duen gatazka esanguratsuenetarikoan. Bestetik, aspaldion zerresan ugari eman duen Saharako lurralde okupatuetako erresistentzia ere bertatik bertara ezagutu nahi genuke. 2005-etik ona, intifada baketsuan diharduen herri honen goraberak ezagutu ditzagun. Hala ere, bere osotasunean jarraipena egin beharreko herriez gain, zenbait lanketa espezifiko burutu nahi genituzke, Abiaiala edo Latinoamerikako hainbat herritan. Hala nola, memoria, zentzu historiko baina etorkizuneko zubi bezala ikusiz, beti ere, oso baliagarria zaigu. Borrokatu zutenen memoria bilduz, haien amets eta borroken lekukoa har dezagun. Argentina eta Uruguain izango dute brigadistek bertako eragileen lanketak jasotzeko aukera paregabea. Bizi dugun ofentsiba kapitalista honen baitan ordea, aurrera pausuak emateko garaia dela iritzita, Argentina eta Venezuelako ekoizpen eredu alternatiboak, lantegi autogestionatuak eta lantegi sozialisten esperientziak ere ezagutu nahi genituzke. Honela, esplotazioan eta produzio eredu merkantilistatik kanpo, langileok geure eskuz eta elkartasunez sortu beharreko eredu berri horri ateak zabalduz. Azkenik, Bolivia eta Venezuelako prozesuetatik ere badugu zer ikasia. Demokrazia herrion lanabesa denean, herri mugimendu eta beti gora sorturiko eredu parte hartzaileak gurean zenbaterainoko lekua izan dezaketen aztertuz. Ona beraz, Euskal Jendarteari egiten diogun gonbita. Aprilaren 1 arteko epea duzue beraz, brigadetan izen emateko. Horretarako, brigadak@askapena.org helbide elektronikora idatzi besterik ez duzue. Eta informazio gehiago nahi izatera berriz, askapena.org web horrira begiratu. Mila esker. Idatzi brigadak@askapena.org helbidera. informazio gehiago askapena.org.